Kaixo lagun. Gaurkoan, teknologia ikasgaiari dagokion gai bat aztertuko dugu. Egiturak. Lehenik, egitura bat zer den azalduko dugu. Gero, egiturek nolako esfortzuak jasaten dituzten. Eta azkenik, gizakiak sortu dituen egitura artifizial batzuk nolakoak diren aztertuko dugu. Ea has gaitezen. Gure inguruan, edonon aurkitzen ditugu egiturak, naturan bertan, kalean edota gure etxeetan. Batzuk naturan sortzen dira, eta egitura natural gisa izendatzen dira. Beste batzuk ordea, gizakiak eraikitakoak dira eta egitura artifizial gisa izendatzen dira. Zeinek eman dit aukera, hemen mikrofono aurrian, bellozik irten taitzetan, nahi dudan esan eskutatzeko. Ezan daiguna, argitasun hau, ezan daiguna, dena puzteko, nik behintzat ez dut oroitzen. Baina zer da egitura bat? Hori argitzea komeni zaigu lehenik. Aulki arruntonek bere funtzioa behar bezala beteko badu, egitura bat behar du. Izan ere, egitura bat, gorputzak euskarri gisa duen elementuen multzoa da, eragingo dioten indarrei aurre egin ahal izateko. Helburua, gorputzaren formari eustea da. Egitura batean eragiten duten indarrei, karga deitzen zaie. Kargak, bi eratakoak izan daitezke. Alde batetik, karga iraunkorra dago. Gorputzaren pisua bera, denboran zehar aldatzen ez den karga da. Beste aldetik, karga aldakorra. Gorputzak bere pisuaz gain jasan behar dituen kargak. Adibidez, begira, apalategi honek bere pisuaz gain liburu guzti hoien karga jasan behar du. Baina horretarako dago egina, horretarako du egitura jakin bat. Zera bizitzaren seinale nabarmena, zure etorkizuna omen darako edo, esertifikazioa dugun etorkizun, gu hartuko gara, zenbat erru dugun, berandu baino lentzea zer egin dezan. Eta zurekin amestu nahi du. Indarrek gorputzetan eragiten dutenean, barne efektua sortzen dituzte gorputz horretan. Jo dezagun, lagun bat zure besotik tiraka hasten dela. Zure besoan barne tentsioa nabarituko duzu, ezta? Baina besoa tenkatu beharrean, bihurritzen saiatzen bada, barne tentsio ezberdina sentituko duzu. Bi kasu horietan sentitu duzun barne tentsio horri, esfortzua esaten zaio. Esfortzua beraz, indar baten edo batzuen eraginpean dauden gorputz guztiek duten barne tentsioa da. Zure besoa nabaritu duzunez, esfortzu mota ezberdinak daude, gorputzarengan eragiten duten indarren norabidearen eta norazkoaren araberakoak. Azter ditzagun orain esfortzu mota nagusienak. Trakzioa. Indarrak gorputza tenkatzen saiatzen direnean sortzen den esfortzua da trakzioa. Gorputzak luzatzeko joera du.
sokatiran ikus genezake oso garbi esfortzu mota hau. Konpresioa. Indarrak gorputz bat zapaltzen edo konprimitzen saiatzen denean sortzen da esfortzu mota hau. Kasu honetan, luzera laburtzeko joera dago. Egur zati horretan, luzera laburtzen dela nabaritzen ezpada ere, barne tentsioa dago, konpresio esfortzua dago. Flexioa. Gorputzari indar bat esartzen zaionean eta honek tolesteko joera duenean esaten zaio. Eraikuntzetako abeetan edo apalategietako apaletan garbi ikusten da esfortzu hau. Adibidez, zura oso ongi egokitzen da flexio esfortzura. Tortsioa. Esfortzu mota honetan, indarrak elementua edo gorputza bihurritzen saiatzen dira. Garbi ikusten da adibide hauetan. Zizailadura edo ebakidura. Gorputz edo elementu batean, bi indar ezartzen badira norazko ezberdinean eta hurbil dauden bi puntutan, gorputz horrek mozketa edo apurketa jasateko joera izango du. Gura izen kasuan ikusten dugu ongi esfortzu hau. Egitura artifizialak objektu teknologiko guztietan daude. Bai txikietan eta sinpleetan, bai handietan eta konplexuetan ere. Ea ba, azter ditzagun orain gizakiak sortu dituen egitura artifizial garrantzitsuenak. Egitura masiboak. Material pilaketaren bidez eraikitakoak dira egitura masiboak. Antzina, egiturak egiteko modu bakarra materiala pilatzea zen. Ez zuten tarterik uzten materialaren artean. Eta harrizko edo buztinezko blokeak jartzen zituzten elkarren gainean. Gaur egun ere erabiltzen dira zenbait eginkizunetarako. Urtegien kasuan esaterako. Ganga formako egiturak. Geroago, arkuak eta ganga formako zabaiak asmatu ziren eta horrela, gizakiak, espazio handiagoak estali eta egituretan utxuneak ugaritu ahal izan zituen. Egitura mota horiek ganga formako egitura gisa ezagutzen dira. Teknika hauei esker, eraikin izugarriak jaso zituzten, basilikak, panteoiak eta katedralak besteak beste. Eraikuntza modernoetan ere, maiz erabiltzen dira arkuak. Egitura bilbatuak. Gure inguruko etxebizitzak eta beste zenbait eraikin egiteko, egitura mota hau erabiltzen da. Egitura horiek, hormigoizko edo altzairuzko elementu ezberdinak elkartuz, eraikuntza edo objektuari forma emango dion eskeletoa edo armazoia osatuko dute.
Armazoi horretan parte hartzen duten elementu bakoitzak funtzio jakin bat du. Azter ditzagun egitura bilbatuan parte hartzen duten elementu edo atal garrantzitsuenak. Habeak. Elementu horizontalak izaten dira eta hauen gainean doa gure etxeetan zapaltzen dugun lurzorua. Flexio esfortzua jasan behar izaten dute. Pilareak eta zutabeak. Elementu vertikalak dira eta hauek eusten diote habeen karga guztiari. Konpresio esfortzua jasan behar izaten dute. Zimenduak. Lurrazpian dauden zementu armatuzko oinarriak dira. Gehienetan bi eratakoak erabiltzen dira. Zapatak edo lauzak. Pilareak bertan finkatzen dira eta eraikuntzaren karga guztia hartzen dute. Konpresio esfortzua jasaten dute. Triangelu formako egiturak. Barraz osatutako egiturak dira, gehienetan metalikoak edo egurrezkoak. Triangelu formak hartzen dituzte eta horri esker egiturak nekez deformatuko dira. Hiruki forma baita, forma poligonaletan egonkorrena. Hirukia ez den poligono formako egitura bati indar bat esartzen badiogu, erraz deformatuko da. Horregatik ikusten dugu hain maiz hiruki forma gure inguruko eraikuntzetan. Egitura esekiak. Armazoizko egitura batean zintzilik dauden kableak erabiltzen badira, egitura esekia deitzen zaio. Kable horiek tirante izena hartzen dute eta trakzio esfortzua jasan behar izaten dute. Xaflazko egiturak. Objektu horiek azalera handia eta mehea duten xaflen bidez inguraturik egoten dira. Xafla horiei esker lortzen dute erresistentzia eta bere formari eusteko gaitasuna. Beno lagun, zerbait ikasi ote duzu? Nik ala espero dut. Hurrengoan, gehiago eta hobeto. Ondo izan!